Orain ikusiko dugu taula nola erabili OpenOfficean. Beti lez, suposatzen da, ja badakizula taula batekin ibilitzea Wordean, behintzat pixka bat. Eta orain ikusiko dugu OpenOfficea. Ez badakizu nola erabili Wordean, bai begiratu nire bideoa. Bale, hasiko gara ikusten OpenOfficean nola egin behar dugun taula bat. Daukagu dokumentu bat eta taula bat sartuko dugu, berdin-berdin, tabla, eta hemen daukagu insertar tabla eta esatengo diogu zenbat zutabe nahi ditugun eta zenbat fila. Lehen moduan, Word moduan berdin zaigu erratzen bagara, gero sartuko ditugu gehiago edo kenduko ditugu. Bai? Ez dago arazorik. Kenduko dugu parrafona politago geratzeko, eta hemen daukagu eta hemen idatziko ditugu nahi dugun gauza, zutabe bakoitza, aukeratzeko, astelehena, asteazkena, osteguna, gaizki idatzi dut, osteguna, ostirala eta larunbata edo zapatua. Jarraitzen dugu gure taularekin, jarraitzen dugu taularekin, eta hemen, jaro, egun bat faltatzen zaigu, txertatuko dugu hor zutabe bat bere ezkerrean. Orduan, hemen daude taula aldatzeko, eta hemen daukagu, kontrol batzuk, ikono batzuk, insertar columna, ados, eta ez baditugu barra hori ikusten, hemen daukazu barra tabla, bale? Ber barra tabla ikusteko delako, insertar columna, eta txertatzen digu zutabe bat. Bueno, ba, kopiatuko dut, epa, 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 joten zaidala hemen kopiatuko dut testua, copy pastegaz, eta idatziko dut, eta hori da, goikoak zutabe txertatzeko. Nahi badu zutabe ez lerro bat txertatu, hementxe bat, hau da eliminar filas, kentzeko bat, eta eliminar zutabe, kentzeko bat. Bai, hor dekogu, berdea txertatzeko, gorria ezabatzeko. Unir celdas de moduan egin duguna, eta hemen gerazka bat banantzeko zenbat gerazka gehiagotan. Aukeratzen dugu, eta berdin hemen daukagu borde bat jartzeko edo kentzeko, lehen moduan, eta margosteko. Ez, hemen kendu diot. Linea batzuk ez dira ikusiko. Guk ikusten ditugu, baina inprimatzeakoan ez. Eta hemen adibidez jarriko diot, kolore bat. Hala, morea, bai polita. O morea edo la rosa, edo dakit zer kolorea den hori. Ikusten duzuen berdin-berdin dela guztia. Mugitzeko iruditxo hori mugitzerakoan, agertzerakoan, mugitu dezakegu, handitu dezakegu eskuz, tamainak. Eta be, daukagu hemen eskuman, antxo, ajustar uniformemente, seleccionar fila bakoitzekin ze egin dezakegun, bai, eta gerazka bakoitzekin ze egin dezakegun. Batu, banandu, bai, primeran. Gadago.